Hasteko bi hizkuntzak menperatuko dituztela. Hasteko hori da, nik uste oso garrantzitsua. Ze gaur egun, lehen aipatutakoaren harira, nik uste askok, gure generazioko askok, frantsesa guztiz galduta daukate. Hago jende asko nik uste bai Donostian, bai Gipuzkoan generalizatuz, frantsesa ez dakina, eta frantsesa dela pixkat hizkuntz arrotz bat, eta nik uste beharrezkoa dela hori berreskuratu, eta pentsatzen dut hurrengo ikasturtean larrunen hasiko diren ume eta gazte guzti horiek pixkat aterako direla hain justu ere bi hizkuntz horiekin indartuta eta ez dakit, eta hori alde batetik hori izango dela garrantzitsua. Bestetik ere bai, nik pentsatzen dut jakin gabe zeintzu diren oinarri nagusiak eskolarenak, ze oraindik pixkat informazio puntu horretan nago, baina hori jakin gabe nik uste dut aterako direla azkenean pribilegiatu batzuk izango balira bezala. Azkenean beraiek izango dira lehenak metodo guzti hori ikasten, xurgatzen eta horrek dakarrenarekin. Orduan nik uste dut puntu batean, nik uste dut pribilegiatuak izango direla, zortedeunak izango direla eta ongi formatuak aterako direla.